dakit jardunaldiaren ondoren luntxik izango den. Ez dakit. Baina luntxik ezpada ere, hartuko dugu elkarrekin aldameneko tabernan patata zorro bat eta zuep zerdi bat apirilaren lauan, Bilbon, Euskararen etxean. Hain justu, blogei buruzko jardunaldiaren eta blogetan lehiaketako sariak banatu ostean. Ondo baitago, blogak edukitzea eta blogak jarraitzea, baina elkar ezagutzea. Patata zorro bat elkarrekin janez asko hobeto zuep zerdi batekin. Eman izena, blogetan.eus atarian.